Nire aurtengo Euskaraldian eure erronka pertsonala da, kontzientzia gehiago sartzea nire euskararen erabilpenean. Hau da, eremu askotan lehen hitza euskaraz esatea edo erdaldunagoak diren eremu horietan askotan hitz egin daiteke gehiago euskaraz, mantsoago hitz egiten, asko belarri prest baitira dagoeneko eta ulertzen baitute. Orduan, kontzientzia apur bat gehiago euskararen erabilpena zabaltzeko neure egunerokotasunean. Hori da nire erronka. Ni euskeraz ikasten ari naiz, harremanak eta jende kuadrillarekin bakeikuon eta alkartean eta dendatik hitz egin euskeraz. Poliki-poliki banoa. Zer erronka dugu Euskaraldi honetan garin? Lakuntzen oitxurei aldazie eta jendie, nola euskaraz badakite, hitz egiteko euskaraz gehiago, ez da? Hortarako saiatuko gara sortzen espazioak, guneak, gauzak, ohitura hori aldatzeko. Eta bultzetu hori, jendiei euskaraz hitz egiteko. Bueno, ni hau bizi izango naiz Euskaraldin eta saioko naiz. Euskara ulertzen donakin eta dakienakin orokin euskaraz hitz egiten. Honek bultza dezake bertako euskaraz dakitenak euskaraz hitz egitea, euskara zabaltzea herrian eta euskara oinarri bat jartzea Zibergi bezalako herri batean. Hortako lanen jarraituko dugu eta espero dugu etorkizunen hala seitzea. Ni Lizarrangotik heldu naiz eta esan dezaket behin bube izan da, bai herrile izan da, oroar normalien, euskara niko txukun mantentzen dugula eta zeietzen izela eta zeietzen gala, betiko burruka dala eta izenen dala.